Iñaki Justez CGT-ko Iruñeko kidea da, partaidea, eta berari orain arteko balorazio txiki bat eskatu diogu. Bai, bueno, edo dakigu Nafarroan badaudela 56.000 langabetuak. Hori dira arrazoi nagusiak guk gaur egun greba egiteko. Pentsatzen dugu, eguna triste atera da, baina ere gu gogor eta triko atera gara kalera, dakigunez gure afiliatuek parte hartu dute greba honetan, eta dakigunez erantzuna nahiko zabal izaten ari da hainbat auzoetan eta hainbat industria guneetan. Badakigu zoritxarrez ez dela guk espero nahi genuken erantzuna, baina hala ere positibotzat hartzen dugu erantzuna. Herriak edo langileok eman dugu erantzuna. Aurreak lan egiten behar dugu eta denok artean indarrak batu hemen daudenekin eta orain arte gurekin bat egin ez dutenekin ere bai. Espero dugu egoera larri hau aldatzea eta gizarte berri bat irekitzea.